Trabuiaren golabia batera orain badakit nondo zuloan dagoen aldi. Haupa, gaixo, neska! Barkatu, hemen bazarete? Bai, Eta zuek? Bueno, bajara! Haupa, barkatu, eta zuek? Eta zuek? Ba, etorri gurekin orduan! Eta zuek? Haupa, etorri! Eta zuek? Gure bagara! Apa, etorri! Zerta, zuek be bazarete? Bai, gure bagara! Hasia jada hainbeste oroitzapen lagunen artean bizitako momentua Jamaika kontzertuta Barkatu eta zuek? Bai, Ba, etorri!